Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Lagunok, gauza dakot zuei eskateko, gaur egun bizi ditugun garaien inguruan. Gaur egungo espirituaren inguruan, gaur egungo zeitgeisten inguruan. Gaur egun, eta entzun ondo, txalo egitea gero eta errezagoa da! Hori esaten du Ander Lipuz. Bera. Bakitu zinden? Bai. Markinako zene kutxuna. Bai. Bueno, a ver, nik zuzenean ez daki, baina eta zeharka horiak gorka berezi hartua. Beak esan da, pare bat liburu ditula. Zure aurrekari? Nere aurrekaria. Nere aurrekari, penala. Eta zuzara bere atzekaria. Bere atzekaria. Bueno, gorkaren atzekari bezala, ni gaur esateko dagoena da, Ander Lipuzek behan pare bat liburutakoriko baten seguramente, izketan, hemen Euskaldunon txalo egiteko formen inguruan, ez? Eta hau izar zuri gustakotuko zaizu. Ze da justo zure matriaren inguruko kontu bat. Oñatira itxuan ez erosin lekutan jendeak oso errez egiten du txalo, baina oñatin ez ainerrez. Ja. Ez ainerraz? Ez ainerraz. Bai, hori, Gipuzkoan orokorrean, ez da? Oñatin gehiago. Beak esaten da oñatin, nik ez dakit. Beha ibili da herri-zerri. Zorrotzagoa zehaztela? Bai, oñatiko publikoa da oso arrotza. Arrotza? Arrotza eta hotza. Bai, hotza, arrotza. Zorrotza? Eta zorrotza, guztiz zorrotza. Eta motza. Hemen jartzen du. Hemen jartzen du. Antzerki emanaldia bukatu eta jendea txaloka hasten da. Tira, ez beti. Oñatiarrak adibidez, emanaldia bukatuta ez dira sekulan segituan txaloka hasiko. Antzezen bilatzeko edo beraien denbora behar dute. Hori da, Turnerrek esan duna. Zorrotza. Eta zatik esaten do Lipusek hori merezi ez duen jendeek txaloak enamatikulako errez, o beste gabe? Gainerako guztiak erraz. Ez que, a ver, ni naiz gorkaren... Erraz ez zentzu negatiboan, ez? Esaten du erraz. Nik ez dakit beak zezen duen, ez que ni zeharka nabil hemen hitz egiten. Nik ez daukat zuzeneko informazioa. Ni atzelari bezala nabil hemen. Ja, ni behin sentiu nintzen forzauta, iunea bauntza bakitu desenean, indau hau la esposizio bat eta zela dau, amatasunaren inguruan, artista bat da, eta etorri zen erakusketa ditera, beak indako kuadro antzeko batzuna, eta bere historia kontaia amatasunakin, eta bai, eta reportaje bat inja, eta bai, oso movida txulua. Eta, bukatu zen, girua bezan hola oso, segurua, ez, feministia dana emakumeak, eta, galderarik edo bako zue. Eta zero. Eta sentiu nintzen forzautez, eta eskoñatiko publiko holakoa da. Bai, benetan, bai. Eta publikoak barri inen, en plan, bai, egisa da. Bai. Ja, horra zebizien txaloka. Eta galde behar gotzu eta... Ja. Kanpotik ikustitaz nuke esango. Ez? Ostazun mailan... Ez dakit, Urola Kosta bera. Lehorkeria. Urola Kosta? Bueno, nahiko fuerte edo. Bai. Zer da Urola Kosta? Gipuzkoa oroa gauden lekuan. Bai? Zaraut, Zumaia, Getaria? Azpeiti ere sartu leske perfectamente urretxu Zumara. Urola goiki beki. Salbuespen. Eta kostaldea gertu izan dekerek lehorrak. Gero ja bine ezagutu da gian ez. Euskal Herriko peñaz hori zaten da. Estereotipoa. Jatorra dira, baina behin ezagututa. Bai. Baina oinati. Ez? Osea, non baiten Euskal Herria aldatu nahi dugunok referenteri baldin badugu, Ondarru, Oñati... Bermio? Horko grazia, Bermio ere baduria. Dulantzi?
Alegría. Hostia. Bai, bueno. Ostasuna, hostia. Urola Kostorako ostasuna aipatuta hor egin dezute lan deialdi bateratua Zumaia Getari eta Azpeitik udaltzainak fitxatzeko, ez? Hiru herrietarako deialdi bateratua, antza Urola Kostara datozen munipaskok ezakitelako nola datozen, herria zutela ezagutzen, Arkautitik omen datoz asko. Bai, bueno. Eta ordua bost axola zaiela hemen egon edo Euskalo... Arkautitik asko eta Kosfitetik danak. Eta denak. Eta bota inbar dituzu, hainbeste estilo bateko munipak behar dituzu. Enekin, bai, aposten nahi, porque ia zan, esnarketan, era bat... Abeitu. Antzadan ez, lehan edo leharti bai, lekeitio eta beste batekin ditu, indute hori, eta bain zuek. Zumaian ja ez da beratzen... Zumaia Getari Azpeiti. Herriko inor. Osa, txapero guztiak, munipa guztiak dira... Kanpotik, eta horidakoak, eta gero horri harremanetan, lehen zan... Kanpotik ari esaten, Bilbotik, edo... Bai. Gometik kanpo. Bai. Eta zuen ustez, udaltzengoa bada polizia? Herrian mobide izan genuen. Esan, bakizue? Ez? Bai, sindikatua, ez? Txirri mirri eta txeri biton, ertzaintza dazka, esan sipe eta... Hori. Usapol. Esaneko bakarra, unipetan zegona, geratzen zen azken Zumaiarra, por cierto. Horrek kartelak eta guzti jarri zituen, gu ez gara txapero ditzen zaio unipari Zumaian, gara batean txapelan, txapa baten zutelako, ez beste errarazko adiratik. Ez gara txaperoak polizia gara. Eta horrekin batera pistola eta zera eskatzen zituen bebe. Eta gero errege magoek edo... Baina ze polizia pistolak egiten du norbait polizia. Bueno. Indartzen du. Poliziago. Horren ja goiti beratorri da hori. Ez dakiz lege hostia, horren ja Jaurlaritzatik esan dute berez izan berituztela. Pipak. Ja. Eskatzen duen, eskatzen duen arok. Ostras, igual kotxea ezki aparkauta, izerdi hotza, Edo, bueno. Ez? Ja, andotzu jo tiro bat ezki aparkauta zulako. Hombre, al. Eskura da kasun bitartean. Pistola izan. Bilbon, oen dela ez dakizen bat etxera joan zan kalean litroak egiten egoteatik ipurdian tiro bat. Bai. Plaza Berri Alboan edo ondela 10 urte edo gutxi. Bai. Nos ondo. ¿Es? Kriston klaboa esaten da, ¿es? Pues berak. Klaboa, ¿es? Balatxo bai. Beste tiro bat. Zure ustez izar? Munipa polizia dira, bez? Ez dakit horretik aldetu dut. Vale. Lenez. Igual, A ver, ne ustez, igual, imaginau, ni naizela gaztetxeko ordena mantentzen arduraduna, ez? Imaginau. Gaztetxeko ordena? Imaginau. Hostia. Hori badago? Ez dago, baina, imaginau sortu egiten da, ez? Polizia guai, igual kontzertu batean, pixkate zaintzea. Hori badago. Bai, imaginau. Hori ne ustez polizia da. Bai. Kontrolarekin lotuta. Gertatzen dena da, karritza oso kutxauta da gola. Bai. Lehen beti izaten zen, bueno, a ver, armada eta hori gaizki, baina Venezuelakoa, edo Kubakoa, edo ez dakit zer. Bueno, beste batzuk esaten genuen, berdin, baina beste batzuk ez, Eta atzerago junda, la mili con los milis. Ez, garai baten, insumisioa zen kontra zeuden eskerreko peña. Eta argumentua zen, milira joatea, ikasteko, armak... Ondoren... Bai! Erabiltzeko. Ja, hor se folloi, Se movida, No petocha, Bastante. Aurreko batean intzunotzen, que terf eta movida honekin batera, gari baten egon zela ez da bai da baita, lesbianak, baita feminista galizian izan edo ez. Ez? Igual batzuk esaten nuen ez. Ja, hori da, bai. Así movida. Bueno, esta vida terfen inguruko esta vida ere ez da oso burrun. Feministak izan ala ez, bueno, casi ya sujeto bezala onartzen duten, ez? Ja, bai. Osa, transfobia edo ez. Feminismotik. Ja, bai. Ustez. A ver, TERF siglak zen esan nahi dute? Trans... Excluyente... Trans excluyente... Federation. Feminista. Bai, trans excluyente ez da gizar feminista. Bai. Bai. Beira.
Baina hori eure buruari ez da, ez konotazio negatiboa. Bale, ez da auto... Ez haiek egin buruari ez dut uste, ez? Ez, inork ez du aldarrikatzen. Niter naiz ez du inor esaten. Inork hori kako txartean, bakarra batek seguru bai. Inork ez duen esaten moan ni hipstera naiz, baina hangoa hipsteren bat esan duen ni hipstera naiz. Edo inork ez du esaten ni woke naiz. Ez? Horrein dena anti-woke. Ja, hori zer da, hori zer woke horrena ez handik testuinguruan jarri erabat. Jakina ingelesezko hitz guztia bezala estatu batuetan asmatuta, woke deitzen diete, fatxa guztiek, nolabait, gaur egungo garaietako politikoki zuzenaren barruan sartzen dana. Baina generoarekin lotuta edo erabat. Feminismoa, transak, eta mitiko ezin dela ezer esan. Gizonezko fatxak eta ezin da gaur egun ezer esan, porque ya entzulatzen dizute edo ya esate dizute zarela machista. Eta orduan, anti-woke movimenduaren eskunbuturraren Trump eta Milei... Zelenski diktadorea da, orain. Por cierto. Ni horrekin onartzen dut. Fasisten artean hostiak ikustea, beti placer txiki bada, nesta gero ondoren aterako dena, okerra izango dela. Baina... Zeba, euren artean eztabaidak hasi dira, fasistak? Bueno, oin arte petardo guztiak nahieran oparitzen zizkion estatu batuen... presidente berriak, pues orain... Ez esan du, oin? Beraiek hasi zuten gerra, eta orain, esateute, nipa dios. Orain deitzen dio, bere lagun bina zenari, diktadore. Diktadorea. Eta hildako inozente pilo eta kagin ditula. Azken hauteskundeak, noiz egin ziren, Ukraina, Trumpek hortan arrazoi pizka badu. Ez dakiz ematurte. Argudioaren nahiko, zeleskirena, gerra batean gaudela. Baina... Interesgarria da haien artean odola ikustea. Naizta, Trumpek ere esan duen beste gauza guapo bat, por cierto, woke horrekin ari garela da plastikozko lastotxoak. Bai? Lastotxo? Lastotxo. You know what I mean? Yeah, no. Yeah. Zuk? Bai, zer, lastotxoa zer. Lastotxoak, bai, denek. Badakigula zer da, no? Bai, ni behitu izan dut. Bai, pajita. Lastotxoak, ez que lehen lastuak ikesan. Bai, zentzua du. Lastuakin, zemata biderrentzun da, eta... Uste dut baietze, Ostra. Igualmente que nabil, baina... Ostra. Ondo, posten naiz. Pues que hospitaletan, gaur garai baten debekatu inzian, plastiko daude, hospitaletan ez. Plastikoak, ja, debekatu daude, orokorrian. Hori, bai, hospitaletan ez. Eta nik ikusot erizainak eta hola hartzen hola eskukadaka etxera eramateko. Merkatu beltzan saltzeko, hori ere lapurtzen. Edo etxerako edo hola, bai. Lastotxo batzu gabe etxian, ez dintezu. Ja, noski. Hostia. Trumpek hartu duen beste ere bakitako bada, debekua, edo indargabetzea. Esaten durako, kartoizko edo paperezko pajita horiekin, ez da, esan du zehazki, ez diela erabilgarria, garestiagoa dira, eta gainera batzutan jendea behartzen dute, ez du esaten nork, behin baina gehiagotan erabiltzera paperezko lastotxoak. Metalezko kere badaude taberna batzutan, ez? Badira. Ja, horrek eksikinak egoten dia. Ostia, ez dakit behin bakarri tokatu zait. Ozela garbiketan dia barrutik. Ja, Zor sartu barrunta, ez? Eta gora eta bera. Hori da, tipo, hori ere Trumpek Rajoy bat egin du. Oin dela gutxi bera ikusten duten ez dakiz fatxekin zegoen ere bilduta itzaldi baten eta edatera joan zala plastikozko botia baten eta horrein plastikozko botietako tapoia lotuta dago eta horrekin ere batzuk pikatuak. Oso pikatuak. Wok eda. Rollo, mundua salbatu eta plastikoa eta azkenean bai. Gauza hauek ez dute funtzionatzen. Zuria da, Aimar. Baina naiz ni, baten badabilidazten. Nere isili da. Amets badabilidazten. Zer gertatu da, zer gertatu da. Gabil mobil bat jo denbora. Baina nizuak inabil, berbaia nabil nidazten, ostia. Zuri dabil zidazten, Aimar. Dabil ez dabil. Dabil, bai, txungi. Amets, bale, geldi.
Vale, segin. Bat o bi? Bat. Zein da bat? Amets bat. Jo, jaztu zen norazean. Amets bat, Beak, izan zun. Por cierto, nik gaur esku aurrarena da bat. Etxoen, nola dijo? Pajita txoena nola dijo asuntoa. Hor zeizinen kontatzen. Estatu batuta, noren, laje asko edan izango zula. Baina zergatik izan, norbaitek behartu altzeizu, bi aldiz erabiltza, hor bukatu da, ez? Bari da, bilatu dugun aitzakia, petrolioa... Bai, jarraitzeko, eta duze, amets bat eta bizer. Ez, bart gabian amets bat eukidot. Mi caguen dio, itxali zazu. Vale, ba. Motzone. Leionti bera gota bizu. Ya está, oina Oskar da. Oskar bada, bai. Oskarra justen dio. Gusten txaleak... Gauza da, bart gabian amets bat eukidotela, bale? Berez, gauero. Hau, baina gaixotan esan. Jakin beza berorrek. Beste gauza da, oroitzia. Vale. Ez? Ba, gaur oroitu naiz, bart gabian eukidoten amets batean. Amets hortan, izar zu erketan za. Bai? A ber, guruzu zaitea hemen. Bai, esan. Bai, mesedez. Seguro guruzu lan. Deno jakin dago. Zure hemen akot. Bai, esan. Vale, gauza bat. Azarratengo zau ez? Ikusiko. A ber, zure nengo kontau. Nik ne baldintza da, kontaikimut, zu ez azarraketan. Vale, nire zarratuko. Seguro? Bai. Niziniz, sekula kabarraitxan. Nebien ametsian, ez da berandu egin zan, nun zan, baina zurekin nuen, eta zuri imiteien, nebien ni. Eta hori zedako bat txarra? Bueno. Ez, asuntua da, benetan, realidade bihurtuko deno ez. Atxo ninu zeu zen? Ez dakit nuen. Gure zu realidade bihurketea. A ber, ninu zeu zen? Eta, nire ikusi, imitau zertan, itzeiteko maneratan daula? Bai, hola, detaietxo bat, hola. Baina, atxo, ninu zeu zen, ozenekin? Ez dakit, amietza zan, orduan, berez ne buruan zan, ez dakit. Eta zune limitekin zeu zen hori zan? Ni neuen neoian, zinja. Bai, eta ni nebian zuri imiteien zure aurrian, eta gero ez dakit zela reakzuna dazun. Ja. Zu imitatzen hasiko zan beha? Gure zu realidade bihurketia ametxa. Vale, a ber. Gero puntuazioa mongo ururok. Bai, baina ametxian zan en plan, neuen ni hor zurekin eta ni nebien iken. Ez tozu uste danok zezenak izaten baginen beixan errapiak erakarri ingo eskula? Esatzue pentsaiken batzutan hori, galdera filosofikoak atenian, ez? Hortan nebien. Ondo. Ondo karrita. Bueno. Badu. Ez tozu uste batzutan... Hortik ondoren goia berdin ja. Baina, joera hori dakotzu eta hori inotan antzen. Hori alde bat. Horrengo zaielako prestatu kebinena, mesedez. Ja, vale. Emitaz dinua. Ok. Mendekua. Ta bi izan? Hori bat, ta bi. Lehen, alegria esan duzuzuk, ez? Hostia. Ez que apunto bien. Ondatea eta, Iba. Atakatik. Zauketu oso Oskar alegria? Bai, bueno. Zautu... Bai. Ikusi oso atzenengo pelikulia bena? Sin cinturun karratz? Ez. Ez ahi. Aurrekoa bai. Aurrekoa bai. Zea, Lapurdiko kostaldeko baserrien izenak eta ostoa hor, bueltaka eta... Hostia. Hori aurrekoa orduan, ez? Beste zinemagile baten, edo zinemagile, edo idazle frantxez baten... Bale, hori nik ez dagoetuk ez. Hori indio pelikula bat, eta pelikula ikusgarria da, ez da oso entzungarria. Zati mutua da. Bai, hori pegatzen dio, Bai, pegatzen dio, ez? Ez da izango, asto baten... Bai, hori da. Ez dut ikusi baina, bai. Bale. Eta zeitu? Asto baten bideiatu, eta, beha grabatutako gauza eri forma poetikoa eman. Ja. Txistia sartzeko ere idozu parentesi hau. Ze? Txistia sartzeko ere idozu parentesi hau. Ze txiste? Bueno, harinoko gauzat zateko, nire txanda da oin. Aurrekoan ere... Baina, oso moztu inoztatzen gorro, Baina, bukatu da, Oine, hau, esan geben Benito Lertxundi ikusi ebela... Aitorpen momentu bat lagunak. Esan geben, argia zaritati bueltan, ikusi ebela Benito Lertxundi Orion. Esan geben? Esan gizurra. Pluralien zabitz berbeiken. Bai. Ez guen, zuk esan zeuen. Zuri okurru izatun, zuk esan zeuen, eta oin zabitz. Kontua da, txistia zara luziaua, txistia zan esatia, ikusi ebela Benito Lertxundi Orion, gero, zarautzen, argi ginano, eta egisa da, eta gero Zumaian ikusi bera Jon Maia. Txistia bukatzeko demurarik etzan egon, eta are gutxi hau esateko gezurra zala. Bueno, bada espada. Eso esan, azalpena badu. A ver, azalpena badu. Hemen
doinu nahiko arraro batean ibiltzen gara ironiaren bueltan. Bai, esaten dugun guztia. Bai, eske hori da asuntua. Oinarria du. Bai, eta guztia da egia, igual gauzatxo batzuko, igual ez zehoz exagerauta edo. Egia gaur egungo 21. mendeko egia. Hori da. Ez? Likidoa, garaia bezala. Baina, Benito Lertxundi nahiko solidoa denez, kaso hortan ez da sartzen egia likidoaren barruan. Eske hori zen gizur batola, en plan, gratuitua. Gizurra. Eta asuntua zertzatzat ilotu behartzen dituzten 3 persona joiek. Herri bakoitzeko famosonak. Oain guzti txistea esplikatzea. Ez inberra pluralian, eske izan movida, no? Eske ikusi garen argina, pasagunean 3 herritatik kotxean. Eta zarautzen ikusi garen argina, no, guratik 2 metrotara zein. Ostras, komentauku ikusi bela hori Benito zarautzen argina, no, eta Jon Maia, Zumaia. Eta Jon Maia jendeak lotuko Zumaiakin. Bai, bai, jo. ¿Ves? Famoso, bueno. Nik neon lotuko, Joni bai? Ni akit, hemen abililako lanian, zuekin. Hostia, bitu. Beste lekutan ibiltzen da. Hori egia da. Hori egia da. Bai. Azkena Madrilen, ez? Bai, efemerekin. Efemeridea? Ferminekin. Karaian, bai, bertxo ez, claro, erderaz hor apasionaria. Aurrekon txio batean, ostia, parrez hasi nintzen, Jon Maia ezakit, Esagirrek, arabar bertxolari honek, bidalizula ezakiz eskolatan Nafarroan izango zan, debekatu dituztela bertxo eskolak eta ematea, eta txioari erantzunez Jon Maiak, nahi badezue ni joango naiz. Oso keinu polita baina ez, hostia, hemen ere hau leitxu du kabroiak, eta badi joa, ondo. Ezakit nun izango zan. Ez dakit. Izarran uste du. Igual bai, izan leik, ezakit nuntzan, baina kendu dituztela. Hor da biltza fuerte, Beste alkate tipa hau aserre dago. Hau da Raimundorenak eta hauek? Bai, jaietan kanta batein dedikatu zieten da ordu tipik auta da. Bai, txosnak ineben, ez? Txosnak lekuz, bai, txosnak lekuz aldatu zitun, edo debekatu, ez? Lizarran? Bai, debekua, ez? Bai, lekuz aldau, eta gerzi debekua. Pikutara bidali, eta orduan kanta batein, Raimundo Alkanazteroko artistak. Ze alderitan dau matrikulatuta? Alkatia. UPN. UPN orain. UPN. Orain, bueno. UPN. Navarrero. Eta... Lastoarena... Bueno, bukatu da... Barkatu, gaur nago miskat... Ai, sorre. Ez dut kalkulatzen demorak. Lastotxoaren arira... Gaur, autobusan komentau du... Berriz de pluralian. Ikusurekin komentado do. Bueno, ez da que se esan bizun, bale. Bai, honek, karamelo honek luzeskak, barruan kaina zulo bat, eta flauta estilo bat zana. Osa, zan, txupatxuz bat, bai. Bai, honek ere... Hori, txiflo batzeko bat. Bada, existitzen dira. Bai. Eta gaimar galetu. A ver. Zabitzetaten, gauza batzu nik emendik kanpota hotenak, doin esan ingo zunak, oza, 1000 pertsonan aurrean, igual. Gebitzen hori komenteken txifluana, eta imarrek esan dozt, zuk sekula izatzu putz pitilin bateri. Hori esan dozt. Baina, a ver, ez da bukatu, hon segidu. Bueno, galdera... Bai, ez. Eta esan dozt, Aldozu esan, zer entzun dieson? Ez berak zer entzun dozt. Esan dozt, ez tentzuratu izan, Hori da, ez tentzurarik... Ez izan anti-woke. Esan dozt, pitile bateri putzez, baina vagina bateri oiu bai. Hori esan dozt. Oiu, bai. Oiu egin nahi dut. Hori, bai, eta... Vagina urratu arte? Buah, gaur... Bai. Iau, kontroletik urten dago, Totalmente kontroletik urten. Inotzu. Baitu, ja sexo ziteiten hasi, eta ja torne betu daiola dago. Hostia, ja nijon daiola, ordu erdi, eta buah. Baina, zuk inotzu da, oiu, vagina inoiz. Ez dut goguan. Akordoko nintzen. Oiu, baina Mes, eskatu. Vale. Sensazioa, eta gero kontatu sensazioa. Vale. Nik ezin jo jakin ze, bueno. Ja, hori da mitiko zuk azur baten itxen dozula, azurra jo, eta barrutik entzuten dozula. Hori pasegin zatzue.
Kon. Bai, kon, baina barruti datorren soinua. Ez begoa lantziako eso soinua da, bajin. Ja. Gero, oiua, benetako oiua izan bida. Ja. Eta... Baina, ganoraz, barrutik... Isiltasunaren ozenez ez, baizik eta... Tipo, menditontorrean barruak askatzeko botako zenuken horietako bat? Ezin performantza, Imar, autobusen induzuna. Bate magada war! Hori? Bai. Lako ez. Baina hor zentsuratzen nahi zara pizkat. Altuago... Bai, baina eske bestela hemen... Ja. Baina hori, ganoraz, ez? Bai. Ego! Bada un horbaitor! Horola, hostia. Gau beste pertsonia, ez dakit, a ver, se... Ja, nik uste adostu behar dela. Hombre, hori, sorpresas... bueno... Sorpresa... Bai, aldo su sorpresa, sí. Egiazko sorpresa, izango zen, bai. De hecho, sorpresa, sin ser. Claro. Ja. Tori dena Wallipop horietako baten irudikapena. De hecho, doztonek chupaflautas. Y a ver, gauza, esto zuten jori? Hemen dago eta apuntota. A ver, chupaflautas, claro. Vertical bat, zulora, Baina, esta ulerketa letria. Hostia, hori gestapoko espiak eta ibiltzen zian bezala dena... A ver, chupaflautas kontzeptu asmauda, baina ez zan zuretako, zan orokorren kontzeptu man. Vale. Osa, erosein alde izan, txupaien buzu, flautia. Txirula zuzurlari. Eta zuen ondon eserita zihon lehen esan dezuen emakume hori? Bai, bueno, gure aurrian da gure atzien nagoen jentia, egitza zen. Eta ez da atzeko ikusi momentu baten gure egira egitza zen. Ez da zuten ebien, no ez? Baina, bueno, gaur jente egitxena aurikularrakin ibiltzen da. Gu aurikularrakin ibiltzen garen moan berandu egin. Bai. Ja. Orduan, jentia... Islateko. Jentia laste. Ja. Vos importa segiltzara goaz, bakizue. Ja. Geratzen zaizkigula, a ver, zazpi urte. Eta amaria bete. Hostia, ni justo ez da gure hil. Garatu. Berrogeita, 180 metro arteko, hendik ez dakete zo garbi. Ze pizkaturrun dago horrendik. Asteroide bat gure gana datoz. Gisa da. Baina gure gana, en plan... Baina koinziditu egin dago? Zer? Gure gana, lur planetara, o zeintzu behagu? Oendik ez dakite... Hau, olako gauzak eroriko dia... Ez dakite zumarra gala aurretxun eroriko dan. Estatu batuetan. Baina badator. Baina gauza bat. Baina... Eta eroriko da... Koinziditu egin dut traiektoriak? Osa, joingo da lurra, o ez? Momentuz, porcentajea badakit, baina ez dut esango bendi. Ua, da txikina! Nik badakit, porcentajea. Hombre, ikauzat, eguneko bat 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 jaun bisa. Impactuaren porcentajea. Gehiago. Igotzen nahi da, pasaren astean zen 2,4, oen da 3,1. Vale. Eta eroriko da, erortzen bada, ez bat iguala dribbling bat egiten, 2022ko abenduren 22an. Orduako. Bueno. Sikiera, libratuko gara gabonetako afaiaz. Hombre, ni justo padela baldin bakategun hortan, gaizki datorkit. Ni justo gure no bixia topau, baina, kao, zetako, gero imaginau hiliken dela. Bueno, zure, bai, agian. Pila batera. Depende, ez baduzu topatzen eskalaguna, justo beste hemendik urrun dago beste dat. Zer denok ez gara hilko, erortzen baldin bada. Horregatik. Izango da, esatuten ez, Hiroshimako bomba nuklearra, baina bosteun aldiz handixagoa. Baina, bueno, Hiroshiman hil ziren Hiroshimakoak eta inguruko zeak, ez? Pues bueno, Mexiko oso bat, bueno, pues Mexiko. Eta olatu zelako handia alde izan? Claro, hor da dotor tsunamia, gero. Hemen kostala, oinatin. Oinati 200 metro. Hombre, bosteun hori da. 200 ez da ezer, igual, 200 metro. Zela 200 metro. Bueno, ez dut uste... Ez, 200 metro... Aquí, depende non erortzen dan... Ez? Zela oinati 200 metro. Oinati 200 metro eta du. Bakarrik? Ja, baina kostatik, zema kilometroetan. Hombre, oso barrura joan barko zan, Ja, baina, segun... Segun Euskalo. Baitu, Japonian, ez? Oituta daude, eta hain barruraino sartzen da? Tokioraino. Baina, Japonen normalean meteoritoa jausten dira? Ez, baina tsunamia bai. Baina... Hain zuzen ere, esan duke Japoniraz dela hitza, ez?
Tsunami. Esmatu dut, agian triple bat egiten. Kontsola baten, zea ematen du. Bideo kontsola baten... Bai, Tsunami Games. Edo Sega asmatu zuenak. Bai, Tsunami. Baina Tsunamiaren kausa da... motorra. Nola, lurrikada bat, ez? Itxasuan gertatzen dira, baina hau ja beste movida bada. Baina, bueno, antzekoa. Bai? Besteko hostiako bat. A ver, meteorito bat lurrera gauztia ez da antzerako movida bat. Meteorito asteroide ze diferentzia da, eta zer dator honeaka? Zer dator honeaka? Zer datorren honeaka, habitatik zein? Nik uste asteroide. Asteroidean, ez da gizatik, konnotazio mastodontiko dako. Asteroide. Meteorito da. Meteorito, ja. Meteorito da, bai. Meteorito faten da, sartzen da, desintegratzen da, izerruxoa. Tipo, klasean lastotxo batekin botatzen dien, horietako bat, ez? Hori da meteorito. Asteroide ja izango zen, ja, bolaka... Plastikozko lastotxo horietako bat, ez? Hori da. Pues kontua da, konponbidea da, momentuz... Misil batzuk jaurtitzea, ez? Baldin bat horria serio, 50 metroko diametro baino txikiago baldin bada, estrategia izango da, joko duen lekua, evakuatzea. Hori bakarrik? Bai, momentuz. Ezin zaio erasotu. Txikiago baldin bada, baleike, desintegratzea eta gero, edo agian ez, eta orduan agian petardazoa. Bialtzea hor hostiako bat, eta desbideratu horrela. Hollywoodeko filmetan bezala. Hori, bialiko dugu hor Will Smith eta Bruce Willis. Bruce Willis ja, ez besteren bat. Schwarzenegger, berak eskuekin bultzatzeko, Jagoba Rekondo. Jagoba, gaizoa. Zangen duen zukala, honen antza, zela da, Clark Kenten antza. Pues bai, Jagoba Rekondo eta Will Smith. Asteroidea geratzea. Ez da berdian enbaratzea, zen buzko lurra. Jarri betea dagoen edo ez. Depende, karo, beran, laizketoreko zaio, agian, abenduaren agoitabia. Baratzean egongo da. Itxo nire bai, hau, desagertu zienian honeik, dinosauruak. Dinosauruak gauzat, ez ziren desagertu danak, Hori noien esatera, zala kriston pepinua eta ez zela danak desagertu. Hori da, gaur rongo egaztiak dinosauruak dauz konsideratu diala, teknikamente. Zeintzu? Egazti guztiak. Egazti. Zu ikusten mozu txori bat, eta zaten mozu, oi bat, dinosauro bat, ez da gizurretik beste kaldera. Oiuena, entzunanekan, baina oiuak. Ze, asmau indituztela. Dinosauroa direla, ez? Txorinak. Bai, bueno, egazti danak, berez? Ja, egazti danak. Kolibrioa de bai, ate bat de bai. Edo, komodo, ragoia. Bai. Komodoko... Ez que batzuk, karo... Ez, baina horrek ez, hori ez da dinosauroa. Hori da dinosauroa. Hori narrasti bat. Narrasti bat. Nahiko dinosauro tuta, ez? Venga, eso bai ez, txo. Bai. Ez baina zu hartemos imagino tortilla jateo zula, ez? Bez, dinosauro jaten eitzea. Gorko afaia da, nidea. Oi asko jatemozu, aldo zu esan dinosauro jaten zula, berez? Eta itxoen hori azaldu bere digero semei egiten didenen. Gaur gabuko afaia da tortilla. Patata, eta hori. Zin da azalpena nola esango diet? Porque galdetuko diate, eta flipes. Azalpena alde batetik, jente gehiena pentsatzen du dinosaurak desagertu inziela. Orduan, lehenik eta behin... Ez ziren desagertu, bale, horarte bai. Bigarrenik eta bigarren, desagertu ez ziren dinosauren ondorengoak dira gaurrengo egaztiak. Danak. Eta hirugarrenik eta hirugarren gaur egun... Diplodokusen seme-alaben dira... Desagertu izan. Bueno, pues... Egaztik. Ez zirenak desagertu izan zian... Bakarrik egaztik. Izan zian luma zeukatenak eta tiranosauruen familiako peña. Tiranosauroak. Tiranosauroen familiakoa. Ja. Eta kontua, gaur egun paleontologoak eta... Ja, justut, erren dijoala, Ez. Eta gaur egun ikuspuntu paleontologikotik, eta, zientzilarien ikuspuntutik, teknikoki, egaztiak ez da bakarrik dinosauriotatik datozela, da dinosauroak direla. Direla. Eta ez da oztabaidarik. Ez da oztabaidarik, hor. Osea, vale. Dinosaurio artean bizi gara. Bai. Dinosauroak etxekotu ditugu. Bai. Oso ondo. Izarre gehiago, baserria dakalako. Bai, hori bai. Bakotu dinosauroak baserri xan? Oiuak, bai, ez? A ver, bai, ba. Zortzi oiotxo. Zortzi dinosauro, Zortzi dinosauro. Eta zu zaintzen dituzu dinosauroak? Zortzi dinosauro eta mutilagun bat. Ze movida. Ja, pelikula bateko. Kopurok trukatuta hobe izango zen. Eso, batekin nahiko. Ja, zu bastante monogamosa, ez? Bai, bastante. Horrek ze mututu ziurtasuna? Bai, bastante bake, ez? Ez la esaten dago,
oreka edo, lasaitasuna, bai. Estabilidadea hori da. Estabilidadea zela euskeraz. Egonkortasuna, hori da. Baina aldi berean, igual... bizitza... Aspergarriagoa? Bai. Ez, oengoz ez. Igual aurrera, mendik aurrera. Bueno, Ibarra zeukan komente. Vale. Eta hau esan da? Bota, nik izan nahi nu, bueno, rollo zientifikoa, baina ja neko zientzia. Gauza bat esango dut. Gaur egun daukagu buruan, pelikula ikusi jugulako, eta dinosauroak imaginatzen ditugu lumaga, ez? Baina gaur egun ja deskubritu dute adibidez tiranosauruaren umetxoak lumekin jai. Que potxiz. Bai, ez da? Bai, oso potxolok. Ja, horren nuen dago ez? Osa, izaki guztiak dia potxoluak umetan, potxoluak umetan gerora baino. Gerora baino. Bai. Norberarena, bai. Ja. Bestenak. Behin gainera ja izan baituzu batzuk, oaindik eta, ez? Ez potxoloagoak. Ez potxoloagoak, ikusten duzuna ez da, gumea honi, ikusten duzuna da, ondorengo gaua, eguna gaua. Ja. Baina, bueno, nik uste naturaren trikimaioa dela, ez? Bai. Osea, gukola ikustea, seguro programatuta gaudela, hola pizkat, samurtasuna eragiteko. Gizakiok erakustela, baina animalieta zaizea, o... Eta animalien gan, gainerako animalia guztien gan, bai. Eta gero, kurioso bai, kulturalki, zela gaur egongo kanon estetikoen barruan, gorputz... Kanon ala Nikon? Kanon. Moak. Zalantza izan dezu, Ez, a ber, nahi hori honek iakutsi zen. Zer? Zalantza egitea, bai, zu filosofo bezala. Bueno. Zuketzen izan, zu filosofoa zinela karrera barik. Hoi izan non? Ostia, oso humilan, partetik, ez? Zesa, behin, mierda, azte bixat. Ostia. Justo gaur egun, Nikon estetikoen inguruan, erakargarria badia umetuta dauzen gorputzak, adibidez gorputz de piloak eta hola, ez? Bai. Hor badago zerra usnartu, Zati, ez hotel gabiltzen bihurtzen oroar gizarte filopedikoa. Filopediko. Ero pedofilikoa, berdina dela. Justo da. Hori, hausnarketa hori, hemen mai gaineratzen dut, eta benga jarraituko dugu orain. Ja. Bai, hori gisa da. Bai, luma gainditu genituen, baina orain hilea gainditzen ari gara, ez? Bai. Osea, hilea ez dago ondo balatuta, ez? Bekainetatik berakoa ez? Bera, hori da. Ilekeria dago, ez? Bai, burutu ibera. Hori da. Bai. Eta, bueno, bai, bizarrak eusten dio bere zeari. Bai. Gizonen gan. Hori lepo gizon bezala, bai. Hortik bera, ja, ez, ari da, ez? Ziklismoaren aitzakitan, Ja, gisa da, ziklistak depila uiten dia, ez? Ez que iztea mozteko, eta hori, normatik oso urtetia da, ez? Urtetia da oso. Gaur egun ja, ez? Ez dakit. Bai? Hola, ez dakit. Ziklistak oso sexualizatuak dauz, ez? Orokorrean. Bai? Aurrean dakazu bat, Ez igual, maiota ez da oso erakargarria. A ber, Tor, zu hola sentitzen zinen, garai... Ni baina ez nahiz epilatu. Ez baina... Sexualizatua. Bai, sexualizatua. Ni bizikletan, mehar bat horri zerritan, kulote kutre horiekin. Ez que kulotia ez da sexisa, egisa. Ez. Pelotari begira, ez? Pelotari xa horre elegante, txuriz, no seke... Hori bai. Pimpin... Bai, batzui gustatzen, ez da lehenengo aldea entzutun dana hori... Elegantzia mura. Bai. Jo que sé. Bai. Eta seguraski hori izaten duen jende berdina, aberia asmatzen dudan. Ze badago, beste batzuk esatutena, mitiko baserritar, bueno, parrandarako baserritarren prakak. Maoizko prakak. Maoizko prakak. Gizonezko jantzita oso. Bai. Baserritar uniformearekin. Bai, goikoa, bueno, baina prakak ondo... Bai, osea, Ulmako uniformia, Maoizko prakak. Habla da, Jota barru, bromea. Bai, fama dako, oinatin, bai, sexy dauzela Ulmako uniformiaz. Ez. Bai, hola, jertxe bat,
jertxe bat, hauzela zaten da. Urdin... Bai, hori. Urdin, hauzela da, eskizena dako. Urdin... Maoneskoa. Bueno, igual dau, bai, maoizko... Urdin munipa. ¿Ves? Bueno, igual dau, bai. Prakan kolorekoa. Bai, prakan kolorekoa. Eta maoizko frakak, eta bai. Bai, irudikatzen dut. Eta lanera, bai. Eta lanera eta ondo. Sexualizatutako jendea, ez? Bai. Poltsikoa sexualizatuta, bai, ez? Bai, zati, dirua zerbait egiten bada da erreproduzitu. Erreproduzitu kapitala egiten da, ez? Por cierto, kapital, bai, erreproduzitu egiten da. Bai. Ogaldu. Bakizu noren poltsikoa ogaldu dan, aurreko ikusi nun. Horitzen zehazte ertzainak borrokan, ertzaina zen lucha. Bai. Kriston bideo guapo egiten zituztenak eta kantak ere bai. Erdi eta horrela. Bai. Lortu zuten beraien aldarrikapenak egi bihurtzea, ez? Edo ez zuten... Horta, no? Hain zuzen ere. Oie dira, a ver, nola... Boxetik estenditzen direnak edo ez, orain badago beste bideo bat. Orain dela gutxi harrapatu dituzte Ultrasur eta nola da Atletico Madrideko Frente Atletikoko estizioko batzuk ez dakizen mobietan sartuta. Osa, imaginatu ze jende izan behar duen Ultrasur motz geratzen zaiena. Bueno, pues hau dira txirrimirri eta txiribiton, osa, esan erneta zipe, hori dira ja reformistak eta horren montatu zuten benetako katxarroa. Eta haien larrikapenetako azan, aparte jaurlaritza izorratzea, jan txin, diruaren hotxa. Ez dutela gehiago kobratu, zipaioek oso gutxi kobratu dute, hor joten dira kaletik. Zema kobratzen? Pena maten. Bakigu zema kobratzen duten? Publikoak izango dira, numeroak. Bakoitzak, 4.200 pavo urtero. Ez. Urtero, gehiago gordin jasoko du. Eta arduan, bakoitza askate plusak eta hostea eta hola, baina hor ez dutena, nola baiteko esperientzia pizka dakana, pues abian 5, 6, 7, 8 urte dena man zipaio bat hor bere zipaio gauzak egiten. Gutxi gora bera, hilero jasoko ditu 2.900 pavo. Dutzen zaizu. Bruto edo neto? Boltsiko datu. Bruto, oiek bruto. Oiek bruto, dena bruto. Dena bakarri brutoa jasotzen dute oiek. 12 page edo 14? 14. Hostia. Amalau. Hoi da, nik irabazten dudana baino, gehi hau. Ja. Eta pistola batekin. Eta uniforme batekin. Eta zu hostiatzeko eskubidarekin. Multa bategatik tiro emateko eskubidarekin. Bueno. Gaizka aparkatzagatik. Aurrekoan, pasauxeten kotxea aparkau, eta bitiko, gaira dator. Gaira dator. Aparkau, hori multian arira, eta mitiko parkineko tiketa ez, inpremium izan, baina ukan apurtuta tiketa ebaiteko mosteko katxarrua. Orduan, hasi nintzen tiketatik tiraiken da zizan roio dana irteten. Oso guapo, etxeako. Oso garestixa dia, tinte urdin batekin da, hola, oso txulo. Osa, keston lia dia. Bai, eta... Zipaio bate lagundu zintuen? Ez, inoen apurtu nire etiketa, bueno, ez da, gero nire ondorengoak entzun imprimatu beria, eta nire datuak eusen berian. Eta honek zeze, ja. Oin dator lotura. Lotura, bai. Lotura hori multia jartian, gutxe aparkatziatik. Bale. Zigorra... Ja, bale. Eta kotxeari buruz hitz egiten... Este lotura bat, venga. Zure izan nuen komenta, bau. ¿Es? Bai. Bueno, venga, va. Lotura bat ingo, vale? Venga, lotu zaitezte. Iba, esatzu pentsaien kotxeari buruz... Zer dinosu izar? Hostia. Esatzu pentsaien kotxeari buruz berba egiten gabitzela bain ITU-ra faten zainean bertako perfila oso maskulinu dala. Esatzu pentsaien hori? Azterketa egiten desunana? Bai, denako 89 Bergarakoan pentsat. Bai, hori denegan inguruan. Enabil gizonen inguruan, maizik eta maskulinitatea. Emakumea be oso maskulinua. Gizona. Zer esan edo emakumeak oso maskulinoak? Patroi nola bai jasateko, patroi maskulinoak, eta patroi maskulinoak dira, ez dakit, Enciende la luz, arrocha, arranca, hola. Bai, zuk etxate nervioso bat denik, nervioso bat denik. Nire momentu txarrenetako aurtekoa. Bai, ez? Bai. A ver, garatu?
Ez nervioso. Azteko ezakit argi guzti inundazkate noain. Ja, ez klasikoa. Horren nahi egite dute gehiena. Ez, baina argik largak eta nola dira besteak belainoan kontrakoak. Hori ez dakin hor. Nidea, eta gero sartze zeanean hor, bea azpikalden sartzen dan foso modu kortan zuzen bardezula volante astindu. Osea, matet, munduko indar guztiakin, ezkerreskoin, fa! Frenatu eta, osea, atea bartzaitanka hemen aurrekaldetikan. Zu dakotzu presioa handia, eta orduan saiatzen za aliketan maskulinoan izaten. Orduan dana egiten duzu a lo grande, ez? A lo grande. Volantea mugitu. Freno mano, intermitente, bai. Eta gaina nolako txazarra, da beti pentsatzeten zerbaitek utxe egingo dula, pues ja bildurtuta. Ja, eta ni bintzat dukitut presioa. Eta gero takata, gainera. Ja, takata. Ordaindu? Ordaindu, eta beti aberian bat, eta benga taierrea, eta zagitzen. Ez zai gustatzen. Mobil. Bueno, gizonen arteko. Bai, niri, bira, perfil horrekin jarraituz, niri bintzazten, bueno, ez totin, lako faio txiki bat, pasau ingotut zuri, eta... Hostia, con descendencias. Zatik, zurixo zailako? Da igual, neska gaztian esilako. Eta txuria. Eta txuria, bai. Ordan, zu Por fiesta batekin. Ziklista moan zube orduan. Bai, Hombre, eta forfi batekin, agian... Ja, igual nereko, urrengoa zu bidaliko zaitut, nereko txa. Eta gero, kontrako perfila, Elgoibarreko dentistia ez tegin egon zain, Elgoibarreko dentistan. Beste dentista, tankereko izangoa. Iba, Elgoibarreko dentistan kontrako perfila, máximo femeninoak, máximo zaintu, hor, bai, zelako ondo oinatitik onaino zatozela, eta, bueno, bello, oin ninguna da hau, eta gero hau, eta, bueno, mine moten motzu, esan lasai, Total, bien bukatzen dutela, takata. Bueno, bai. Hortan gehiago. Azken hortan gehiago. Takata. Bueno, ez, dentista hontan revisioa doain da, kontuz. Kontuz. Aberia baldin badau, gero ordaindu bida. Baina revisioa gratis. Eta ITV-en revisioa ez da gratis. ITV-en pagauen biezu. Zuek, imagini juzu ITV-eko gente maskulinua hola berbaiten. Bueno, a ber, esan gotzut, boto jorre imuteko. Ez pagatzen nun dauen lasai, Nik esan gotzun nun dauen, bitu hor, eskeretan, oza, nire palo. Ez que ez da palo. Ez da. Hone esan gozan, Aizerako ondo, oinatitik onaino torri zara, Jode, bazkerrik asko, Hostia, oaitik eta nervioso jarriko nintzen, nola txezkeo. Nahiago dut, bai. Ja, badakit nola dan asuntua. Ezagutzen duzu, Orduan zu, maskulinotasunean zu eroso zaude, fondo. Eta kiterako ze esaten badia zu, pare bat urtezuk esaten duzun beste model hortan, horri da. Eba, kontrara oso txungu izango zen, fan dentistena eta jasarri horren luoi. Zabaldu agua! Zagin negar. Anestesia ni de palo. Anestesia eta astilla. Bueno. Beste gizona, por cierto, seguro noizbait, esango izu gero izena, seguro noizbait, orain gertatu zaiona, pentsatu duzuela, gertatuko zitzaiola. Bai? Podemoseko beste zein, harrapartu bezredi dute sexu abusu. Sexu abusu. Dakinak ez izateko, Ezakit, Podemos ez ezagutzen famosorikola bote pronto. Nola ba? Hau, harrapatu zuten hau? Baina hori ja harrapatu. Errejon, beste bat entzun dut. Ez esan, entzun baduzu ez esan. Unastu dut aurrekoakin. Baina entzun dutela uste dut. Perdón, ez du balio. Monedero? Monedero. Asma baina. A ver. Nastu ditut biak. Txaleko horrekin edo umeak edo zer. Irakasle, beti arrazoia. Hostia, jode. Bai. Zuzendaritza, Podemoseko zuzendaritza jaso zuela 2023ko ez daki noiz, salaketa batzuk, tipo ikutuak eta emakumea deseroso sentiarazi, eta gero jakin da, ostia, 2023ko ez daki noiz, handik bi egunetara utzi zuen alderdia. Arrazi politikoen gatik. Claro. Arrazi politikoak. Uste dut beste batzuk argidatu zituela berak. Así que podemos meter mano, O sea, dago... ere mori polite, Atera da ere EHUko beste irakasle honena. Bai. Guk atera genuela, por cierto. Bai. Eta, noiz ertengo da, imaginau, igual, entzun duzue, protokoloa irekiti dute beranduiko, beraingo hori, bakitzu, asmatu, beranduiko zeinek, hori noiz pasatuko da? Ja.
Erantzuna izango da, bai, Kevin. Protokoloa iriki diote. Bai, mierda, jode. Espero, bueno, vale. Bueno, langa jotzen, hortik gertuen egon garen esan da beste plazaola. Así que... Bai. Momentu batean, memoria, saio propioa, zaguna... Hostia. Batoz. Zein goxu ba. Eta, por cierto, beste gizonekin nahi garela nik ere aipatu nahi nun. Milei? Bai. Javier Milei ditzen diote, baina gero gauean Milei Cyrus. Milei esan duen azkena, agian zuek politika gogorra gustatzen zuela. Naziak eskerreko ziela. Hostia. Gustora. Erbazen lekiten. Beitu. Bai. Argudioa, Mussolini eta Hitler. Vale. Zer nazional, zer ziren haiek? Nazional? Zer ziren? Zer nazional? Osatu utxunea bete? Sozialistak ez? Bai? Nazional sozialistak. Osa, hitzak berak esaten du. Ja, sozialista beste, sozial, ez? Beste zentzu baten. Bueno, hitzak esaten badu, edukia, hori da. Eta formak badakigu zentzu diren. Bebai, nazi. Onalistak dira, eta ez diote iniz esan, bueno, sozialistak ingeratu da tipoa. Eta gaineratu du. Mussolinik berak esaten zuen, gainera oso garbi. Estatuaren barruan dena, estatutik kanpo zerrez. Hori ezta? Eskerreko peña. Eta hori dena esan du, esan diotena, beraiena gobernu fascista dela, eta orduan esan du, ez, fascista zu esate, porque Mussolini da Gili zuen hasia. Ja, orduan beha konparatu da, ja, behin hasita. Bueno. Ja, eta beha zinekin konparatzen da orduan. Bera? Bai. Es que a ver zinedakan, pelaje hori, Zuk a ver zinedakan... Baina arrazotan dabil, kripto txamponak diela eta... Bai, zuloa sortu. Bai. Bueno, Twitterrez gomendatu zulako kripto txampon bat. Eta gero, milioi kripto txamponen artean, bederatzireun darogeita meretzen milionara, porrote egiten dutenez, hori izan zen horietako bat, zeinak, beti bezala, pues bostek dirutza egin zuten, eta 5.000 edo 50.000 arruinau. Eta orduan, pues orain, presidente batek gomendatzea txampon bat ondoratu zona, pues, gauza politoiek, ez? Barkatuko diote. Bueno. Politika berria, you know. Bueno, Leicester petardo bat jauziko da. Esto es usted seguro, Leicester eso pasako da la potentia mundialki. Bai, gu baina autobus hartu bila. Asteroidea. Asteroideaz aparte eta lehenago, zeur bai pasako ala. Oso potentea. 7 urtean fijo baiet. Momentu Otegi berriro jarraituko du Bilduko txarifa. Izaten. Ja. Horrez da asteroideri jo. Nola, eta zer bindu, barne... Bai, egin da. Eta orain, Otegi pasada izatera idazkari nagusi izango da lehen, eta lehen zan koordenatzaile nagusi. Vale. Nagusi, alegia. Nagusi. Bai. Hirugarren aldiz agintzen, eta gero aurretik egon zan sortuko arduradun, eta horren aurretik egon zan eska bertxalak izan dituen... Eta bere beste tipo hau... Otegi txikia? Bai, hori. Arkaiz, hori. Pues izango da koordinatzaile, bera zer da orain, hau izango da orain koordinatzaile nagusiaren albokoa, izango da. Edo koordinatzaile nagusia, lehen Otegi. Edo koordinatzaile nagusia, Hori gisa da, Bildun ez dela aspaldi asteroide bat jauzi. Ez? Metafora gisa. Metafora gisa, ez. Beraiek asteroide batzu botatza dituzte, azken proposamena izan da PNV-rekin eta Podemosekin batera orkestea bat eskundetan. Bueno. Bai? Bai. Bildu? Espainian eta Europan. Bai. PNV eta? Herri gisa. PNV eta? Podemitak. Eta PNV gizango zonoski baiet. Podemita, ez dakiz, Podemita M edo PM. Podemita P edo Podemita más Madrid, más... Monedero. Gai horrekin ahelkatuta meloi bat irekiko dut. Oin ezin du garatu, ez denporaik. Azkeneko momentu beti meloiak. Meloiak azken 10 minututan, beti. Bai. Izar, ez erantzun, egia autobusa familiara. Ze moduz batzokien horrekoan? Enintzen fan? Enintzen fan batzokira. Gara izarra gogorazten? Gure bizkarrean? Jane bentako bat. Batzok izan. Orduan zetatzen zuen zinen fan. Zinen fan, baina takoa jasun batzok izan. Atera zioten. Baina, a ber, atarian.
Ez du kontatzen. Ja, hori ze gaizki, ja. Bueno, nina galdatzen zen moduz, baina igual oin ez du, ez da oin urrengoako txiko igual. Zube tempore egiteko prepaitzeko asuntua. Baina tako galdera azkar, tako katatze joe batzukin? Bai, ez oinatiniko batzokiko restaurantia ibaten daue, bueno, batzuk. Bai, kubatar jatorriko emakume batek iruaten dago. Iruaten dago, eta orduan dako janari oso ona. Bai, oso ondo kozina egin dago, eta oso plato ez egin propaganda hemen jeltzale, buena. Vale. Ja. Ez que oinatin ez dago eskaintza asko hostelerixan. Claro, eta sartzen ari gara, oain ja beste begi batzuk ikusten du. Ni ez naiz PNV-koa, baina takoak ondo gozoa dira. Gozoa dira. Egon bidatu inin joen. Oinatiko kamiseta oso guapo izango zen. Ez naiz jeltzalea, baina takoak. Takoak jatekoak. Venga, ala, agur. Zaguri, sin falta de ordu erdia. Egisa da barruko girua zara oso PNV-koa. Batzoki baten barruan. Esto zuzen kanpora goziela. Kanpotik ikusten zan. Kanpotik ikusten zan barruan. Ikusten ziren lakosteko kokodrilo pilo bat, segunetik. Txaleko batzuk da. Bai, ez da? Es que ese giro, ese familia... Bai, nor da biltza, Ostika haien artean, bai, Ah, bai? Bai. Bueno, da biltza, zinden... Tuzar, Esteban... Zinden jefe berria. Ah, ja. Esteban bestea eta hola. Esteban da, ez? Bai, bakizue, Josu Joni mazek 3 boska jaso ditula. Zenbatetio? Pillo baten, batzokika boskatzen dutean. Eta 3 batzokik eman diote babesa. Bakizu ze batzoki zan bat? Zumarrakoa. Ez zenuri asmatuko, txabat. Base Nafarroa eta Zuberokoa. Ostra. Barkatu, Lurraldetasuna. Barkatu, Beitu. Ez que farin biga. Penuekoa badaz. Gizki. Ez ondo. Oinatiko batzokia. Baina, zenba falta da? Ze urduri jarri zara, ja joaten zizkiu. Baina, bigabe, baina zurintzun. Kamara letxa. Bueno. Hola, buenak. Ya está, ordu bete, ia, pizka gutxixo. Jarriko du kanta guapo bat, zuen omenez. Nun dago batzokia oinatin? Plazan. Baina, ez duen behar propagandia. Ez, baina nun, a ber? Ez zeite etortzen oain... Plazan, oinatiko plazan. Vale. Agur zuzenian. Bitu. Koldarra bezala martxa egiten dute mikrofona. Bueno, bai. Eta entzungo du kanta guapoa deitzen dena Alog on Dance Stromaerena, artista, Belgikakoa. Apasuek. Je te dis les thunes, qui dit argent dit dépense, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse. Alors on danse, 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 alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben y en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te prend la tête, et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu te bouges plus les oreilles, et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante. Alors on chante. Alors on chante.
alors on chante. Et puis seulement quand c'est fini, alors on danse. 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 Et ben y'en a encore. Et ben y'en a encore.